Jaun Andere okagurta erdi, kantari gatoz kantari, grazia pur bateran sinairik, aurtengo Gabon gauari. Jakina da gau berezionek, kantua duela lagun, bertzea kantuz jarri aurretik, guk zerbait kanta dezagun. Gure estitxu proposamena, egin baitit ainez ditu, nere bihotzak alako bati, ezetz esaten ez daki. Baietz erantzun didazu Xabi, salamero, salamero, nik ere zer nahi eginen nuke, zurekin izan ezkero. Horra horre euskal gizartearen, hainbat erakusle bikain, aurkezpenak guk egingo dugu, luzimendua zuen gain. Beraz lagunok berotu ongi, animo eta ez darri, saio eder bat egin dezagun, ikusleen gozagarri, ikusleen gozagarri. Jaun Andreok, lagunok, gau ondizuela, zer modu zarete ongi aldoa Gabon gaua. Guk ohiturari eutsi behar diogu, kantuz hasi dugu gaurko saioa, gaurko gaua, eta azkenera arte kantuz jarraituko dugu. Bai horixe, zuekin goxatu nahi dugu, zuekin eta kantuz Gabon gaua. Eta hasi eginen gara, prest daude eta dagoeneko, Goenkaleko lagunak! Zurekin estrenatuko naiz, hotel txiki batean, zure etxean edo nirean. Zurekin gerlarekin edo zein girirekin, mundu guztiarekin praktikatu nahi dut. Astronauta, fisikari, perretxikolari, kroseko nudista, errotari, matari, punki jonki, everybody, guadio! Anima zaitez laguntxo, Espainetan euskara guazen pixka batez mucho, uda honetan bai, pixka batez mucho, anima zaitez laguntxo. Espainetan euskara guazen pixka batez mucho, uda honetan bai, pixka batez mucho. Urbildu zaitez mutil, pixkanaka hasiko gara, gero guztiekin disfrutatu nahi du pixka bat. Jazz dantzari, abeslari edo segalari, idazkari, pelotari, sartula direkta, sokalari, gidoilari eta rastafari, burger zaltzaiarekin, zuzendari, txeke pare, Andre Mari, Waldio. Anima zaitez laguntxo, Espainetan euskara guazen pixka batez mucho, uda honetan bai, pixka batez mucho, anima zaitez laguntxo. Espainetan euskara guazen pixka batez mucho, uda honetan bai, pixka batez mucho. Kritikari eta muslari eta txirrendulari, argentinoarekin, ¿Qué dice, boludo? Jose Mari, kazetari, patata ikerlari, sagarra manzana, ikotza karbon, pixka batez mucho, tasko mogollon. Anima zaitez laguntxo, Espainetan euskara guazen pixka batez mucho, uda honetan bai, pixka batez mucho, anima zaitez laguntxo. Espainetan euskara guazen pixka batez mucho, uda honetan bai, pixka batez mucho.
martxa! Haze martxa daukaten Goenkaleko aktore gazteek eta eskerrak amaina dizkiet Ilenia Baglietto, Inigo Azpitarte, Joan Espaziko eta Maria Krikxanti. Gaur, ez da erresa ongi esatea, Maria, barkatu. Gaur guana etorri izanagatik, Ilenia, auskalo zenbat eta zenbat dozenaka, ehunka aktore pasatu izango ziren honezkero Goenkaletik. Halako telesail mitiko batean parte hartzean, zer sentitzen du aktore gazte batek? Bueno, niretzat privilegio bat da Goenkalen egotea. Zen ikuste dut, edozein aktore euskaldunak nahiko lukela bere bizitzan behin gutxiena ez Goenkaletik pasatu. Bueno, urte asko daramatza, baina horrelakoetan badakizu zer esaten den. Urte askotarako goazen! Eskerrik asko! Eskerrik asko! Itziar Aizpuru eta Mariasun Paguaga. Hementxe ditut biak aktoreak, 80 egunean pelikulako aktoreak biak. Erran bezala, Itziar Aizpuru eta Mariasun Paguaga, Gabon, ongi etorri bioi. Gabon, berdin. Bueno, 80 egunean ez da ze pelikula ezagun, bi emakumeren maitasun historia kontatzen duena, dagoeneko gainera sari mordoa jaso duena, Euskal Herrian adibidez duteran, baina geure mugetatik kanpora ere Txekian eta Frantzian eta, Euskal Zinemak eman duen bertze ekarpun bat, hori da, bertze ekarpenetako bat, eta Itziar gustura altzaudete maitzarekin? Oso gustura, oso kontentu. Bai, polita gelditu espero da. Hainbesteño. Eta Mariasun, zure kasuan, ikusentzunezkoetan lehendabiziko saiakera, eta horixe zineman gainera, nola sentitu zara? Pentsaizu. Zoriontzu. Zoriontzu. Oparitxo bat esan dozatxik. Pila, lehenengo guztiak disfrutau egin dugulako pelikula horregaz, eta gero, ainarrera ona izan du, eta gauza joan diez doiazen moruan oso ondo, no posik. Bai, horixe, 80 egunean erran bezala pelikula itzela, gaur alare kantatzera etorri zarete, hartu zeuen tokia, nahi duzuenean, hortxe erdian, eta horixe, 80 eguneko bi aktoreak gaur kantuan agian, bi aktore hauek Hollywoodera iritsiko dira, baina azteko poliki joanen gara, Oraingoz, Salamankara. Gaztetik aitak ta amak frailen induen nombratu, bai eta bere estudiora Salamankara bialdu. Salamankara nindoalari, bidean nuen pentsatu, Xume polit batean, gozez gelditu bai nintzen, neska xarman bat ari zitzaidan, mai gainean zerbitzatzen. Begiak hartzu, espainialore, enekin naizen mintzatzen, jainkoak
Bikain kantatu dute gure aktore helduagoek ere, eta, bueno, hau Euskal Telebista duzue, eta hemen pilotaririk ezin. Falta izan inola ere, eta 3 ordezkari bikain ditugu. Aritz Begino, Ekaitz Saralegi, eta Aritz Laskurain. Gabon, Aritz? Bai, berdin. Bueno, olentzer hori gauza asko eskalekizkioke, baina txapela norberak irabazi behar du. Hala da, ez? Txapela ez dago eskatzerikan. Hori lan askon ondoren lortzen da, eta lanan ondoren txapelketa bada, eta hori irabazien behar da, eta bueno, hori da, ez? Horretan gabez gu. Bueno, txapelaren atarian pare bat aldiz geratu zara, alakoren batean iritsiko, ote? Bai, bueno, gure enpresa mentza lehengo txapelketan egon inbia da, eta, bueno, burruka ondixea da kabor, hori abenduan irabazi behar da, eta gero urtarrian txapelketan balen bagare, txapelan bila. Bueno, gaurko lanak eskuko minik ez dizu behintzat eragingo. Hori da. Eta espero dugu beste hoi belarriko minik ere ez eragitea. Bueno, ikusiko, gerraiko minik ez bada emoten nahikoa. Zoaz lagunak zain dauzkazu eta. Aurrera. Jaun Andreo, hemen dituzue, Aritz Laskurain, Aritz Begino eta Ekaitz Saralegi, egunda Santimamina. Egunda Santimamina, lehenetan eguzamina, goiko zeruan, borde dezala, luzaro geure anima. Esaten dizut egia, hau ez da usategia, erroi artean izan intzaden, benetan ausategia. Egunda Santimamina, benetan eguzamina, goiko zeruan, borde dezala, luzaro geure anima. Itxasaldean izarra, ari begira lizarra, euskara salbo ikusi arte, ez dut kenduko bizarra. Egunda Santimamina, benetan eguzamina, goiko zeruan, borde dezala, luzaro geure anima. Bularrak moztu zizkaten eta Euskal Herriak diotxa, xolomo luze dultzerik gabe, eman zaidazu bihotza. Egunda Santimamina, benetan eguzamina, goiko zeruan, borde dezala, luzaro geure anima. Egunda Santimamina, benetan eguzamina, goiko zeruan, borde dezala, luzaro geure anima. Ez da ezer gertatzen. Hemen hotelean egotea bezala da. Donostiako zinemaldian aurkeztutako filma duzu irudietan, Mikel Rueda, zuzendari bilbotarraren, Izarren argia. Gerra ostean, Saturarango kartzelan preso egondako emakumeen historia kontatzen du, emakume horiek pairatutako guztia kontatzen du Mikel Ruedaren pelikula honek. Eta historioa benetan tristea da, gogorra, lazgarria, baina erabat bestelako aldartearekin, begiak parrez dituztela, datozkigu gaur, Mikel Rueda zuzendaria bera, eta 3 aktore, Itziar Lazkano, Patxi Santamaria, eta Itziar Ituño. Begiak parrez, bihotzan begiak parrez, bihotzan egarrez. Alaxe joaten nintzen maitia, zugandik dolorez, ai. Alaxe joaten nintzen maitia, zugandik dolorez. Ama zureak neri parean pasatan,
Ama zureak neri parean pasatan. Ez ditagurrik egin maitia buruak jirata, ai, ai, ai. Ez ditagurrik egin maitia buruak jirata. Ama zureak neri ezagurreiteko, ama zureak neri ezagurreiteko. Zer palazio dauka maitia zuri emateko, ai, ai, ai. Zer palazio dauka maitia zuri emateko. Palazio eder bat haitzaren gainean. Palazio eder bat haitzaren gainean. Ez da euri sartzen maitia, ari ez dunean, ai, ai, ai. Ez da haizeri sartzen maitia, ez da bilenean. Bikain, zeinen eberki, bai. Doktore. Kameraren gibelkaldean ongi moldatzen zara, baina kantuan ere bai, laurok, Ez nuke berdin esango, baina, bueno. Bueno, pelikula Izarren argia sekulako arrakasta izaten ari dena oraindik ere zinema aretoetan, hortxe dago ikusgai, sufrimendu itzela kontatzen du, errandugu Arestian, Saturrarango kartzela horretan emakumek pairatutako guztia. Behar bada sufrimendu hori da gerian utzi nahi zenutena, edo memoria ariketa bat da, edo zer da, Mikel? Bueno, gehien bat, guri gustatuko litzaigukena zera zen, emakume horiek bizizan zuten historio latz hori, gutxienez ez ahaztea inoiz, ez? Eta ea honekin gutxienez, horrelako akatzek ez ditugun berriro errepikatzen. Bueno, zindagizut ez dela ahaztuko, ongi gogoratzeko moduan kontatu diguzu eta. Eskerrik asko eta eutsi goiari! Aio, Mikel! Aio, Mikel! Aizu, Xabi. Zinema, telebista, antzerki, ikuskizunen munduan zenbat bikote dagoen, ezta? Adibidez, konparazione batera, Julieta eta Romeo eta Julieta. Konparazione batera, edo Bonnie and Clyde, edo Marco Antonio eta Cleopatra, edo Estitxu eta Xuban, edo asko daude, asko daude. Bueno, bai, horixe bikoteak eta oraingo hau ere mundu guztiak ezagutzen du. Ikusiko duzue, Claudio Landa eta Gurutze Beitia. Aiene ama euriak eta baso ilunak seinalatzen zizkidanez. Ez dira etorriko inoiz, etzazu olako ametsik eginez. Mantzo zihun denbora niretzat, leioan jarrita euriari begira, eta jendeak zion util horrek amets bat bakarrik dauka. Baina egun batin ez natzerakoan, txantxan gorri bat ikusi nuen gelan. Ta gero beste bat ta beste bat, inguratuan nengoen. Txantxan gorriak gelako zapaian,
zapaian, txantxan gorriak, gelako zapaian. Orain herritik mutil bat falta da, ez dago inor bere txeko lehioan. Baso ilunetan, dabile galetan, txantxan gorriak bezala. Orain badu bihotz ni mino bat, eta biegal euriz bustiak. Bularra du ere gorri kolorekoa eta txantxan gorria da. Txantxan gorria naiz, baso ilunetan, bete zaita metxa, baso ilunetan, txantxan gorria naiz, egal egiten, egal egiten, egal egiten, egal egiten, egal egiten. Bueno. Zeiz handa hau, baina konturatu altzarete denak dantzan jarri dituzuela. Horretarako etorri gara. Horretarako, hortzili, gaixo gado. Zuen mikrofonoa ongi aldabil, ni hemen etorri naiz bazpare bertze batekin, baina... Mentxe, bestela, ja. Ondo, zu ondo? Bai, arnaz ez duka, Claudio. Adina, badakizu. Aerobik. Bueno, baina gauza ederra da egan egitea, ez da, gurutze, Claudio? Bai. Oso ondo, aldugunean egin dezakegu, Bueno, lehen erraten nuen ikuskizunen munduan bikotea unitz dagoela, batzuk, ongi konponduko dira, bertze batzuk ez horren ongi, zuek bai, biztan da, ez? Badago filina, ez? Bai, gu gara pinetapon. Pinetapon edo los roper. Bai, egila. La diversión. Bueno, bikote, ederki egin duzue, jendea animatu duzue, eskertzen dizueko bihotzez, eta nahi duzuen arte, Claudio Landa, Gurutze Beitia. Eskerrik asko! Aio! Bueno, euskaldunoi buruz gauza unitz erraten dute, serioak garela, langileak garela, finak garela, ez dakit, baina... Bestelako kontuak ere, bai. Bestelako kontuak ere, bai, egia da. Baina bada bere isigarri bat, bada kontu bat izugarri bereizten gatuen, hala pentsatzen dut nik behintzat, ez gara gai deus ere ospatzeko, deus ere erabakitzeko, ongi jan eta edan gabe. Eta eutxiri ez aiogula horri, bai, luzaroan. Bueno, eta guk ospe hori, zalantzari gabe, nagusiki, gure etxeko sukaldeetan hain fin aritzen diren etxeko andre horiei zor diegu, baina gero distira ematen diguten artista handiak ere baditugu, eta horietako 3 etorrik zaizkigu gaur Gabon kantuen gauera alde batetik, dagoeneko kantatzeko prest dauden 2, Luis Andoni Aduriz eta Alexia Ballesteros, eta hementxe ondoan daukagun Eneko Atxa. Eneko, Gabon, Gabon, ongi etorri. Eskerrik asko. Bueno, bigarren Michelin izarra lortu du, Larrabetzuko Azurmendi zuen jatetxeak, kontente gonentzarete zorionak. Oso Pozik, ez da. Bueno, horrek ere eskatzen du, puntuan egotea, lan handia egitea. Espertua, baina guretzako ez da lana, guretzako bizitue da, kasi. Alare, errandidate, oraindik bat dagoela errezeta bat, horren sekretua edo oraindik ez duzuna ezagutzen. 33 urte daroataz errezeta horren atzetik, eta amak ez dit sekula emango bere almeja zoragarri hoien errezeta. Sekula. Ez dizu emanen. Ez dit emango ez. Bueno, baina probatu beharko ditugu zure amaren almejak orduan, ez da? Dastatzia hori plaserrik ondiena da. Ederki, orain kantuan, ez? Bi izar eta oraindik ama ezin harrapatu zerbait esan nahi du horrek. Beno, zuk badakizu Eneko, abestu ere, beste hainbat gauza bezala, abestu ere, Xabel Utxarekin baino asko hobeto egiten dela, bazkaldurikan bapo. Zeuro. Bueno, hemen txeditugu Alexia Ballesteros, Luis Andoni Aduriz eta Eneko Atxa, bazkaldurikan bapo kantatzeko prest. Bazkaldurikan
bajo, guazen bai plazara, antxen egingo dugu, gogotik algara, bazkailurikan bajo, guazen bai plazara, antxen egingo dugu, gogotik algara. Oraindik mutilak tragotxo bat bota beste bat. Oraindik mutilak tragotxo bat bota beste bat. Oraindik bazkailurikan bajo, guazen bai plazara, antxen egingo dugu, gogotik algara. Tragoarekin zaigu, barrena pizkotu, ezan gizon makala, hau zuena sortu. Tragoarekin zaigu, barrena pizkotu, ezan gizon makala, hau zuena sortu. Oraindikan eskatxak, tragotxo bat bota beste bat. Oraindikan oraindikan eskatxak, tragotxo bat bota beste bat. Oraindikan tragoarekin zaigu, barrena pizkortu, ezan gizon makala, hau zuena sortu. Tira, hazen eskapuska daukagun hemen erdi-erdian, Takoi puskape bai zan. Baina zergatik ekartzen dituzu beti hainbesteko takoiak? Zeuri holan ganeti behituteko. Bai, zerbait, bai. Bueno, agurne, Esan. Gabon. Gabon. Zuk lehenbiziko ostikada profesionalak hementxe mantzen dituen, plato honetan txe? Zeuekaz, bizokaz gainera. Ez ditxuk ere, bai? Bai, nik ere bai, baloiari eman egin nio Bueno. orduan, gainera. Esaguzu, uin hainbeste ostikada eman da, umorea eta futbola ondo ezkontzen aldira? Bai, eta eske derrigorrien futbolan umori egon bide, bestela ber. Zelan erreakzionaku Madrile boste sartzen dozku zenien, edo realak bizartzen dozku zenien, umori gazartu bidu. Batez atletikuek. Eta zer moduz moldatzen ote dira agurne eta futbolariak? Ondo. Ba, problemari parik. Problema barik. Gaur trapuzar guztiak ateratzen ari da Xabi, mai gainean jartzen ari da Xabi, baina orain bertze kontu batzuk ditugu kantatzera etorri dira, saioko lagunak, hortxe duzu, oholtza, agurne, nahi izan ezkero joan lasai, zure... Bai, segi lasai. Agurnean Asagazti, Oskar Terola, Inoa Sánchez, eta Patxi Salinas, saioko lagunak. Aurrera! Gertakizun polit bat behin asturia zen, ez dakit guztiekin gogorako naizen, lagun bat eta
alde denetan ohitura badira, esneakin joan ziren sagardotegira, handi basokabana ohituren neurrira, gero sagardoari txotxetik antira, barrez egon nitzaien albotik begira. Kupela, kupela, sagardoen ondela, kupela, kupela, zaindu ezak horrela. Humorez jarri ginen ondorenean zer, erderaz bertsoetan lokak elbebet, inguruko jendea barrez egin zule, erretiratu ginen emartei ezker, txispatu ginen baina ezen pasa ezen. Kupela, kupela, sagardoen ondela, kupela, kupela, zaindu ezak horrela. Kupela, kupela, sagardoen ondela, kupela, kupela, bete zaindu sabela. Kupela, kupela, sagardoen ondela, kupela, kupela, zaindu ezak horrela. Kupela, kupela, sagardoen ondela, kupela, kupela, bete zaindu sabela. Kupela, kupela... Oskar, kupel hori pixka bat zaindu behar da, Aizu, ze gusturare diren dena kantuan, nik ere kantatuko nuke, Lehenengo koplekin ez alduzu nahikoa izan. Ezpa, dena kantatzen ikusita eta gainera, momentu egokia iruditzen zaite Xabier Leteri, Euskal Herrian izan dugun poeta handienari, omenaldi txiki bat egiteko, zaizu iruditzen? Bai, ez da garaitxarra. Duela aste gutxi, hiltzitzaigun Xabier Lete, Oiartzuar poeta, filosofo, idazle eta kantari handia, eta, hainbat barne hausnarketa, hainbat poesia eder, hainbat kanta zirraragarri utzi dizkigu, eta horien artean, bat izan liteke oraintxe entzuten ari garen hori, ni naiz, beste bat berriz, Izarren hautsa. Adibidez, nik hori gustura kantatuko nuke, Izarren hautsa, bai. Neri baldagizu zer gertatu zaidan lehen, zintzurra pixka bat bortxatu egin dudala. Ja. Beste lagunen bat aurkitu beharko zenuke esti. Hori ez da... Ez gaizki hartu. Ez dut batera gaizki hartzen, Ez da arazo hori niretzat, badut bertze bikotekide bat bai hori, Bai, nun ote duen. Non, hementxe. Gainera, guapoagoa, gazteagoa. Nizenez bigarrena. Horrek ez du balio, Xabier, ni bigarrena, naiz? Hemen bi oliarren artean. Beno, arratsalderoko bikote aparta, Oian Bega eta Estitxu Fernandez, eta Xabier Leteren Izarren hautsa! Izarren hautsa egun batean, bilakatu zen bizigai, hautsartatikan uste gabean, noizbait gina den guernai. Eta horrela ibiltzen gera, sortuz da sortuz gure aukera, atsedenik hartu gabe. Lana eginez goaz aurrera, kate horretan denok batera, gogorki loturik gaude. Gizonen lana jakintza dugu, ezagutu zaldatzea, naturarekin bat izan eta harremanetan sartzea. Eta indarrak ongi errotuz, gure sustraiak lurrari lotuz, bertatikan irautea. Ezaren gudaz baietza sortuz, ukazioa legetzat hartuz, beti aurrera joatea. Gu sortu ginen enborberetik, sortuko dira besteak, burruka hortan iraunen duten
zuaitzarraska gazteak, beren aukeren jabe eraikiz, ta erotzean berriro jaikiz, ibiltzen joanen direnak. Ez daukanak ongi oidaki eukitzea, zein den ona bere premiak bete nahirik, beti bizi da gizona. Gu ere zerbait bagera eta gauden tokitik hemendik bertan saia gaitezen ikusten. Ametxeroak bazterturikan, sasi zikinak behingo zerreta, bideon bat aukeratzen. Gu sortu ginen enborberetik, sortuko dira besteak, burruka hortan iraunen duten, zuaitzarraska gazteak, beren aukeren jabe eraikiz, ta erortzean berriro jaikiz, ibiltzen joanen direnak. Une honetan, gauon gaba izanik, badakit Euskal Herriko familiarik gehienak denak ez, baina gehienak behintzat horregongo zaretela maiaren inguruan, eta gure ondorengo gonbidatuak, gure ondorengo boskotea ere mai inguruan, eztabaidan, negoziaketan, tirabiran oso ohituta daude. Arantza Quiroga, Legebiltzarreko presidentea, Gabon. Gabon. Eta ongi etorri. Eskerrik asko. Bueno, zuek ohituta zaudete, tirabida horietan, baina hau gauzak eskatzeko garaia da. Olentzer hori zer eskatu ote diozue? Behar bada krisitik lehen bailen irtetea? Noski baietz, baina ere bai eskatzen diogu lana eta osasuna. Bai. Bueno, ez dira gauza makalak. Bai. Eta aizu, zuen talde zabal horretan norbaitek merezi ote du ikatzik? Nik uste dut denok merezi digula ikatza, nik ere bai, Zuk ere bai? Bai, pixka bat. Bueno, zaku ondi xamarra beharko du Olentzerok. Beno, Arantza, zoaz ez zure lankideen gana kantatzera. Hemen ditugu Olentzero kantatuko duten 5 legebiltzarkideak. Arantza Quiroga, Blanca Roncal, Jesus Loza, Iñigo Iturrate eta Mikel Martínez. Olentzero joan zaigu mendira lanera, intentzioarekin ikatz egitera. Aditu zuen Jesus jaio zala, lasterka etorri da berri ematera. Horra, gure Olentzero, pipa hortzian duela eserita dago, kapoiak ere baitu arrautzatzuakin, bihar merendatzeko botiak duakin. Olentzero guria ezin dugu aze, bakarri jandizkigu 10 txerri gazte. Saieskita xolomo makila bat ezte, Jesus jaio da eta kontsola zaitezte. Horra, gure Olentzero, pipa hotzian duela eserita dago, kapoiak ere baitu arrautzatzuekin, bihar meriendatzeko botia duakin. Olentzerok dakarki atsegita poza, jakin baitu mendian Jesusen jaiotza.
Egun argi honetan alaitu bihotza, kanpo eta barruan kendu azkarotza. Horra, gure olentzero, pipa hortzian duela eserita dago, kapoiak ere baitu arrautzatzuekin, bihar meriendatzeko botilak duakin. Horra, gure olentzero, pipa hortzian duela eserita dago, kapoiak ere baitu arrautzatzuekin, bihar meriendatzeko botilak duakin, bihar meriendatzeko botilak duakin. Eskerrik asko legebiltzarkide kantariei eta... Horra, Mari Domingi. Bai. Begira horri. Bai, eta begira bertze bi hoiei ere. Maite Espartza eta Arantxa Sinobas, A2 programako gidariak. Horra Mari Domingi begira horri, gurekin nahi duela Belen etorri. Gurekin nahi baduzu Belen etorri, atera beharko duzu gonazar hori. Atoz, zure bilanen bileni. Atoz, zure bilanen bileni. Atoz guazen adora dezagun Belenen jaio den haurtxo ederori. Irrintzi eta poza algararekin, hori behar dinagu gu alkarrekin. Pozez adorazagun Jesus oroni, berak eman dezagun gaur zorioni. Atoz, zure bilanen bileni. Atoz, zure bilanen bileni. Atoz guazen adora dezagun Belenen jaio den haurtxo ederori. Atoz, zure bilanen bileni. Atoz, zure bilanen bileni. Atoz guazen adora dezagun Belenen jaio den haurtxo ederori. Hortxe, Maite Espartza eta Arantxa Sinobas, A2 saioko aurkezleak. Eta orain urrengoari emanen diogu paso. Xabi, badira urte batzuk, urte mordoxka erranen ukenik, Euskal Gazte, Mutil Gazte talde bat, Euskal Herriko gure izena, lau haizetara zabaltzen hasi zela. Bai horixe, bidean abiatu, bide horri gogor eutsi eta sekula amor eman gabe, pixkanaka gero eta gehiago nabarmendu dira, hazi egin dira, eta gainera pasatutako leku guztiak, errepide guztiak, laranja marea bizi batez margotu dituzte. Aurten gainera sekulako denboraldia egin dute. Igor González de Galdeano, Igor Anton, Amets Xurruka eta Gorka Izagirre, Euskal Tele Euskadi taldeko txirrendulariak eta managerra.
Goizean jaikina izuerte honian, tanke bat topatu dut neure kafesnian. Ez dakit zer daukagun bake ala gerra, baina nik bada espadan egin dut puskerra. Furra, furra, fandangua, hortxe duzu fandangua geure gustukua, hortxe duzu fandangua geure gustukua. Zerbait egitekotan zuzen eta artez, hori bat garbitu dut pistola batez. Orain galdurik nago, beldurrez bete eta muniziorik gabe gelditu naiz eta. Furra, furra, fandangua, hortxe duzu fandangua geure gustukua, hortxe duzu fandangua geure gustukua. Neure arma bakarra dut akordeoia, auspoari eraginaz dirudi lehoia. Eskua jaten badit honegin dezaion, Cervantesi olakori gertatu zitzaion. Furra, furra, fandangua, hortxe duzu fandangua geure gustukua, hortxe duzu fandangua geure gustukua. Eta orain banoa berriro era, bia ez badatozkit lolo egitera. Bihar ikusiko da zer dagoen berri, jakintxuenak ere ezin du igerri. Furra, furra, fandangua, hortxe duzu fandangua geure gustukua, hortxe duzu fandangua geure gustukua. Hortxe duzu fandangua geure gustukua, hortxe duzu fandangua geure gustukua. Bikain mutilak, bikain! Eskerrik asko. Beno, Igor, zuentzat urte ona izan da, egia danik esan dudana, bide bazter guztiak laranja bizi kolorez margotu dituzuela, baina guk jakin nahi dugu Frantziatik elastiko hori bat, edo Italiatik arroxa bat, edo Espainiatik gorri bat, edo noiz ekarriko ote duzuen? Bueno, gorriakin egon gara horrez, azkenean sorte txarrauki dugu, baina ni pentsate dut aurten izango zela urtea, ez? Baina, bueno, nik uste dut urrengo urtea ikusitaz, Igor Antonek girora, Samuel Sánchezek egongo da turrean, nik uste dut gaudela orain momentu honean eta posiblea da. Bueno, egu berriak ondo pasatu eta 2011 emankorra izan dadila Euskaltelentzat. Eskerrik asko. Eskerrik asko laukote, ondo izan. Urrengo kuadrilla giro honean etorri zaigu, animosoak dira agitz, edo agian behar bada txampainari egurra eman diote. Biak dira egia, seguru aski, horrelakoak omen dira, edan gabe ere. Euskal Herriko txoko guztietara iristen dira, zuzenean ematen digute txokoetako berri, mikrofonoa eskuan. Euskadi Direktoko lagunak ditugu hemen. Ea, utzi, leku pixka bat, utzi pasatzen, baino zenbat zarete? 10. Eta aizue, zuek ispilu baten aurrean kabituko altzarete denok. Bana beharko duzue, ispiluaren aurrean Euskadi Direkto!
edozein tokitan bai erotuta nabil. Bat, bi, hiru, lau ispiluen aurrean, Bat, bi, hiru, lau ispiluen aurrean, Gauez aldiz, kandelak piztuz, gauza ikaragarri. Alambrako jauregian nagoni, txuru, polit bai da nire alizia, ispilu asko ditu, handiak txikiak edozein tokitan bai erotuta nabil. Bat, bi, hiru, lau ispiluen aurrean, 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 Bat, bi, hiru, lau. Euskadi Direktoko talde bikainonen ondoren, beste boskote badugu zinez goimailakoa. Emakumeak dira eta kirolariak. Isil-isilik, apal-apal, umil-umil, lanaren poderioz sekulako garaipenak lortu dituzte. Eta euren garaipen bakoitza, podium bakoitza, domina bakoitza, urrats bat gehiago da, berdintasunerantz. Virginia Berasategi eta Ainhoa Murua triatletak, Leire Olaberria txirrindularia, Naroa Agirre Pertika jauzilaria eta Maide Runda borrokalaria. Hementxe ditugu denak eta kantua Andre Madalen. Egun batean ninari nintzen Andrea ezin ikusirik, esan zidaten edana dago ez egin nari kasurik. Andre Madalen, laurden erdi bat olio, Andreak zorrak eginda gero jaunak pagatuko dio. Total egina zegoen baina ez urrak zeuzkan osorik, galdetu zidan ea ez zegon tabernan ardoko zorik. Andre Madalen, laurden erdi bat olio, Andreak zorrak eginda gero jaunak pagatuko dio. Aita semeak aritzen ginen uda partean labrantzan, Andrea berriz ganbaratikan tabernarako arrantzan. Andre Madalen, laurden erdi bat olio, Andreak zorrak eginda gero jaunak pagatuko dio. Nire Andrea badaki josten eta lixatzen taula gainean, ardo zuria saldan emanik maite dudenen gainetik. Andre Madalen, laurden erdi bat olio, Andreak zorrak eginda gero jaunak pagatuko dio. Bere gizonak utxik etxean, antzera bera, batar batean, indarrik gabe, moskorrarekin, lurrera joaten da behin. Andre Madalen, laurden erdi bat olio, Andreak zorrak eginda gero, jaunak pagatuko dio. Amako ordaintzen ez balin baio, aitako ordainduko dio. Aitako ordaintzen ez balin baio, hor konponeka
ongi, Leire, kantuan ere bizkor, Bueno, gustora aritu gara, bai. Bai, ezta? Gustora, bai. Bueno, emakume kirolariak, Arestian Xabier Euskitzek ere errandu, ezta, berdintasunerako pausuak ematen ari zaretela, bada zoriontzeko arrazoia, ezta? Bai, nik uste du baietz, ez? Berak esan bezala, bueno, gustoko dugu egiten duguna, eta, gehien gustatzen zaigun gauza da, eta lanean jarrituko dugu. Ez zuke aurten egin duzun denboraldia kontutan hartuta, Leire, ez dakit zerbait eskatu nahi diozun, olentzen hori uste dute ezin duzula. Bueno, iaz ere ez nion ezer eskatu, eta urtea ondo joan da beraz, oraingoan ere ez diogu ezer eskatuko, eta urrengo urtean zer gertatzen den. Orain zeri begira zaude, zer prestatuko duzu? Munduko kopa murgilduta, beste 2 saio gelditzen dira, eta gero munduko txapelketa, eta urteko erronka hori izan behar da. Leire Olaberria, zorterik onena, eskerrik asko, nahi duzun arte. Aio, Leire. Estitxu. Zer gertatu zaidan, batetik, txampaina, eta txampainarekin, nik puntu harrapatu. Eta bestetik, lehen eztarria zintzurra esan dizut pixka bat, ningostu zaidala, eta whisky kantxa bat, edan dut, eta hori ere errekuperatu, eta nik orain kantatu egin nuke gustura. Nik orain, lehen nahi zenuen, eta ez... baina nik kantatu dut, eta orain atera dut arrori, barruko arra askatu dut, eta baina izanen duzu norbait kantatzeko, ez da? Zeure anitzeleko zeure taldekideak, adibidez? Hor daude eta. Hor daude, hor txeditzuzu. Anuska Etxeberria eta Joana Laseras. Zer moduk. Zer abestuko dugu ba? Mendian gora abestuko dugu. Mendian gora Xabier Ramunitzaren hitzak eta Imanol Artzabalzenaren musika xarmanta. Mendian gora. Mendian gora aritza, hauntzak gaitzean dabiltza, itxasoaren harimak dakar urgainean bitxa. Kantatu nahi dut bizitza, usten zen ez bazaititza, mundua dantzan jarriko nuke jainkoa banintza. Kantatu nahi dut bizitza, usten zen ez bazaititza, mundua dantzan jarriko nuke jainkoa banintza. Euskal Herriko tristura, soineko beltzen joskura, txori negartiz bete da eta humorez ustu da. Emaidazue freskura, ura eskutik eskura, izarren salda urdina edanda bizi naiz gustura. Emaidazue freskura, ura eskutik eskura, izarren salda urdina edanda bizi naiz gustura. Euskal Herriko poeta, kanpo santuko trompeta, hilkanpaiari tiraka eta hutsariko peka. Argitu ezako beta, penak euretzat gordeta, goizero sortuz bizitza ere hortxe zegoketa. Argitu ezako beta, penak euretzat gordeta, goizero sortuz bizitza ere hortxe zegoketa. Mundua ez da beti jai, inoiz tristea ere bai, baina badira mila motibo kantatzeko alai. Bestela datozen penai, ez diesurik bota nahi, ni hiltzen naizen gauean behintzat eizuelo lasai. Bestela datozen penai, ez diesurik bota nahi, ni hiltzen naizen
zen gauean behintzat eizuelo lasai. Kostako zaio urrenguari, hau hobetzea, anitzeleko kidek zeinen ederki kantatu duten. Oraingoek badakite taula gainean aritzen, taula gainean baina olatuak hartzen. Abesten ez dakigu, oraintxe entzungo ditugu, surflariak dira. Kepa Azero, Txaber Trojaola, Ariane Otxoa eta Garazi Sánchez. Hauxe da beraie behar dutena, ea ba, aurrera! Bizitzeko behar dodana, zara zuta biobana. Lanerako, beharrerako, ez, hori ez. Barrandarako, gau pasarako, bai, hori bai. Utzi bakien, mesedez bizitzeko momentu ona. Aprobetzatzen jakin bidiz, bizitzeko behar dudana. Dirue baina jatakaba. Gurekin etorri nahi bazu, badakizu zer dekogun. Bizitzeko behar dudana, olatuk eta gitarra. Lanerako, beharrerako, ez, hori ez. Barrandarako, gau pasarako, bai, hori bai. Utzi bakien, mesedez. Gauza bat ezango dentzuet, bizitzeko behar dudana, olatuk eta gitarra, zara zuta biok bana, olatuk eta gitarra, dirue baina jatakaba, olatuk eta gitarra, olatuk eta gitarra, olatuk eta gitarra. Olatuk eta gitarra, olatuk eta gitarra. Abenturazaleak gure surflariak eta abenturak bizitzeko ez da bakarrik itsasora joan beharrik, lesakatik urruntzea ere, ez da preciso abenturak bizitzeko, baina lesakar honek bai, ala uste du lesakatik urrundu behar dela. Eso. Epa, Julian. Tori, mikrofona. Zuere lesakar izan da, zuere abenturazalea. Apur bat. Lesakamobe, ez da isiltzen, ez da uretan ere sartu ere. Bueno, Patagonia konkistatu eta Konkagua ere konkistatu duzue. Bueno, konkistatu ez dakit, gorriak eta gehiago ikusi nitu nintxea Konkagua, baina azkenean gailurra egin nun, gaitasuna izan duen nahitiko eta. Kostata, Julian. Erki kostata gaina. Eta etzen duten ikusi jeitxiera. Ai, ama. Iguera gauza bat izan za, baina jeitxiera etzen duten ikusi eta, bueno, oso txarto pasan nun, baina azkenean bera hor Juanito eta... Hori. Juanitoren laguntzarekin eta, bueno, Iñaki itzen igo. Eskerrik asko, hortxe daude, Juanito eta Iñaki, hortxe Julianen zai, orain kantatuko dute, entzungo dituzue, baina Gabon gauak ere batzutan, segun eta ze familitan, ze etxetan, badira, abentura apur bat, baina nik uste dut zuretzat, beina Konkagoa pasata gero, xamurrak direla afari guziak. Lasaitasuna gainean Konkagoan 12 kilo gadon ditun bi astetan, eta baina errekuperatzeko gara iritsi da, eta uste gainera, aproposa, ez da? Gabonak eta egun hauek. Lesakan pasako dituzu Gabonak. Egun batzu bai? Egun batzu. Zuk ere bai, ez da? Bai, Olentzeroa eta antxikusiko txugo lesakan eta... Bale, ikusiko golkar orduan. Bueno, eta gaur ze kantatuko diguzue? Gora eta gora! Gora eta gora! Eta bera, ere gero. Ederki ba, aurrera, nahi duzuenean. Juanito Oyarzabal,
Iñaki López eta Julian Jantzi. Gora eta gora beti! Gora eta gora beti, aigora lapurdi, euskarak bizi gaitu eta bizi bedi. Gora eta gora beti, aigora lapurdi, euskarak bizi gaitu eta bizi bedi. Gorantza doa, aburdo kapitala, eta lapurdi, beti dago apala. Aldre besturik, dago mundu zitala, konformatzen ez bagara, ze pekatu mortala. Gora eta gora beti, aigora lapurdi, euskarak bizi gaitu eta bizi bedi. Gora eta gora beti, aigora lapurdi, euskarak bizi gaitu eta bizi bedi. Gurea ez da, bizi modu normala, lurra lantzeko, aitzurra eta pala, lanaren truke, kobratzen erreala. Benetan da miserable, euskaldunon jornala. Gora eta gora beti, aigora lapurdi, euskarak bizi gaitu eta bizi bedi. Gora eta gora beti, aigora lapurdi, euskarak bizi gaitu eta bizi bedi. Munduan ezin, bizi litzeke ala, merkatuetan, dena gora doala, etzera eta sopa guzti xargala. Kriseluen olioa ez da postre formala. Gora eta gora beti, aigora lapurdi, euskarak bizi gaitu eta bizi bedi. Gora eta gora beti, aigora lapurdi, euskarak bizi gaitu eta bizi bedi. Kostako da, Xavier. Zer izan dau? Zer izan dau, hau da, eromen hau. Tira. Alako girorik izan alda, sekula gabon gauean? Sekula ez. Sekula izan alda, ez dut uste, markat denak hausten ari gara. Eta markak hausten oso ohituta daude, ondoren datozkigun 3 lagunak ere Bilariñotarrak dira, Ander Bilariño, gabon? Kaixo, gabon. Bueno, zuek etxean kantatzeko eta ohiturarik baldaukazuek gabon gauez? Bueno, pixka bat ahaztu daukagu, baina orain bitxikia dauzkat, beraz praktikatzen hasi behar izango naiz. Datorren urtetik aurreraia pasakaileak eta dena, amaiaren bueltan eta... Hori da. Bueno, alare hasiko gara. aurreko goena berdintzea ez da erraxa izanen, Ander? Bai. Ara zer izan dugun. Bueno, nahi duzunean, zain dituzu, arre bat aitxa, hortxe Bilariñotarrek aita semea kantatuko digute, Gurpil gainean eta 8. martxa sartuta. Aurrera! Aita zenean tabernan daude, ama-alabak jokoan. Aita zenean tabernan daude, ama-alabak jokoan. Berriz ikusi beharko du behigizena auzoan, berriro ere ez da faltako trapuza harrikakoan. Aita zemea tabernan daude, ama-alabak jokoan. Aita zemea tabernan daude,
eta lapurreko ostu dute, guk gendukana etxean, eta gu gaude erdi biluzik, beti inoren menpean. Aita semea tabernan daude, ama alabak jokoan. Aita semea tabernan daude, ama alabak jokoan. Geurea dugu erru guztia, geurea dugu osoan. Ezin oliba errua bota, Euskal Herria intzean. Aita semea tabernan daude, ama alabak jokoan. Aita semea tabernan daude, ama alabak jokoan. Baina gaztea naiz eta daukat, etorkizuna eskuan. Ez zaigu igo Euskal Herria, ni bizi naizen artean. Aita semea tabernan daude, ama alabak jokoan. Aita semea tabernan daude, ama alabak jokoan. Bilariñotarrak eta jarraian misterrak, Xabier. Baina ez futbol taldetako misterrak, Ez, guapoenak, badakizu. Bai, hor... Ibiltokian eta txaka, pasarelan eta ibiltzen direnak. hain doktore, hain egoki. Nafarroak- Erropa luzitu erazi zibiltzen Hori da, diren horiek. hori da. Ez gu bezala, baldar. Nafarroako eta Gipuzkoako misterrak. Eta gaur, ibiltokian bezain eroso eta dotore moldatzen direla erakutsi nahiko dute kantuan ere, ea bada zer moduz moldatzen diren gure bi misterrak, Odei Torres eta Mario Plagaro. Pello ziri-ziri. Ikusi nuenian, nik zure sudurra, iruditu zitzaidan moñoña lukainka muturra. Ikusi nuenian, nik zure sudurra, iruditu zitzaidan moñoña lukainka muturra. Ai, ai, Pello ziri-ziri, Itaskun menditik moñoña zuzinan erori. Ai, ai, Pello ziri-ziri, Itaskun menditik moñoña zuzinan erori. Ikusi nuenian, nik zure mokorra, iruditu zitzainda moñoña aspiroz malkorra. Ikusi nuenian, nik zure mokorra, iruditu zitzainda moñoña aspiroz malkorra. Ai, ai, ziri-ziri Pello, gizonak ez dit ongi ematen mozkortu ezkero. Ai, ai, ziri-ziri Pello, gizonak ez dit ongi ematen mozkortu ezkero.
Ba, tira laguno, benetan gustura gaude, baina gaurko saioa azkentzen ari zaigu ba. Bai, horixe bukatzen ari da. Barka. Momentu Es que, genden hori txaro, es Claro. Jon Gotzon, Ainoa, Edurne eta Joseina, Euskadi gazteko gazteak. Gazteakoak, Bai, oso beti, eta ber, eta gero eta gehiago. Si posible da, bai. Ze kantatzeko presa dute, bai? Bueno, aitormen txiki bat egitera gatoz, gaua bukatu aurretik, tokatzen da. Bai, ederki, Hogei urtea behar bezala ospatzeko. Ba, Edurne, Ainoa, Jon Gotzon eta Joseina, gazteako kuadrilla, eta beraien, aitormena! Aupa! Ez dira betiko garaionenak, azken finean gizaki utxagara. Marearen urtean datoreka etxa, uda berriri ez gure txat. Denborak aurrera etengabian, ta orain ezin eutxi izan ginena. Rutinaren morroiak bihurtu gara, lastan alen baino lehen aska gaitezan. Bai, zintagizur, ez dizudala inoiz gezurrik esan eta zaude ziur, ezin izango zaitu daraztu inoiz. Aitortzen dut, izan zarela ene bizitzaren onena, baina orain maitiaren baino lehen aska gaitezan. La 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 la. Zintagizur, ez dizudala inoiz gezurrik esan eta zaude ziur, ezin izango zaitu galaztu inoiz. Aitortzen dut, izan zarela ene bizitzaren onena, baina orain maitialen baino lehen aska gaitezan. Bai, zintagizur, la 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 la. Zaude ziur, la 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 la. Aitortzen dut, la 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 la. Baina orain maitialen baino lehen aska gaitezan. Ra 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 ra. Beno, Euskadi gazteak aitormena ekarri digu, baina hor azkenean Lady Gagaren errainu ere sumatu dugu. Jon Gotzon tartean izan da, zer nahi duzu eba? Bueno, orain bertzen Lady batzuk izanen ditugu gurean, lehen mailako taldea etorri zaigu Donostiatik, Superligan! Superligan! Real! Real! Futbola, badakizue! Tira, tira! Badakizue zer duen! Lasai.
Badakizue zer duen futbolak eta zer egiten duen txampainak, ez da? Hauxe, erraten genuen bezala, lehen mailako taldea da, Realeko neskei buruz ari gara, zaletasunez eta jokoz aberats etorri dira, diruz, mutilekin konparatuta ez horren bertze, baina hemen ditugu Realeko neska guztiak. Eta Realeko nesken arduradun edo ordezkari gisa hobeto esan da, Larraitz Lukas dugu, kapitaina, Gabon Larraitz. Kaixo, Gabon. Bueno, indartsu zaudete, Ikusi beharko da guain. Bueno, baina futbolean mintzat bikaintza biltzate. Bai, lidergoan gabe, orduan ondo. Gustara? Gorakada galanta. Galanta. Baina oraindik pixka bat falta zaizue, zaleengan mutilen aitormen maila bera lortzeko. Ez, baina igual txampon baten truke aber zer lortzen dugun. Ara! Ondo. Realeko neskak eta txampon baten truke, aurrera! Ezagutzen dut gizon bat kale kantoian jarrita, ipuin harrigarriak kontatzen dituena txampon baten truke. Dragoi eta printzesaren ezinezko maitasunak sartutako basoko lortiederaren azken eguna, printze urdinak abandonatuta. Txano gorritxuren dibortzioa, Otxoaren suizidioa. Ezagutzen dut gizon bat kale kantoian jarrita, ipuin harrigarriak kontatzen dituena txampon baten truke. Jendea presaka dabil ordea entzuteko astirik ez dauka, aspaldiko garaietan urrutiko lurraldetan gertatutako historioak. Txano gorritxuren dibortzioa, Otxoaren suizidioa. Ezagutzen dut gizon bat kale kantoian jarrita, ipuin harrigarriak kontatzen dituena txampon baten truke. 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 Jaun Andreok, orain bai, orain iritsi garaia gure gaurko saioaren Euskal Kantuen Gauaren ondarrera, eta zuei guztioi benetan eskerrak eman nahi dizkizuet, gaur Gabon Gaua berriz ere gurekin pasatzea aukeratu zuelako. Eta zuri ere estitxo eskerrak eman nahi dizkizu, zurekin lan egitea hain erresa eta atsegina dela gogorarazi didazulako. Gauza bera, zurekin lan egitea ere erogarria da, Xavier. Gure konpainiaz eta gure kantuez goxatu baldin baduzue afalostea, ez da gutxi, horixe nahi genuen, eta lortu baldin badugu, kontent gara. Oraindik ez da bukatu, Gabon zoriontsua opa dizuegu, eta kantuan bukatuko dugu. Eta kantuan bukatuko dugu, hasi bezalaxe, eta usadioari eutsi egingo diogu, badakizue, urtero, ator mutile etxera kantatuz bukatzen dugula, eta zuek denok etxean zaudetenak ere konbidatzen zaituztegu gurekin kantatzera. Ja ba.